Klinika de Asunzionekoak antolatu egin dute hitzaldi bat ekidade buruz, eta orduan pentsatu genuen gure errebindikazioak ateratzeko momentu egokia zala, eta horregatik etorri gea. Bueno, nik uste deia jendea badakila ze errebindikazioa da gurea, izango zen Klinika de la Asunción edo publifikatzea, eta hortarako gure iritzia da mai bat antolatu egin behar dela, ba, sindikatuak eta baita langileak eta Euskal Jaurlaritzak edo, eta orduan ba, bueno, horre nahi dugu indarra egin, eta momentun ba, bueno, nahiko hor gaude.